Gaur egingo dugun ariketa da elkarri lotutako gorputzen dinamika aztertzen duen ariketa klasiko bat. Ariketa hau deitzen da atputen makina eta ariketa zera da, baditugu bi masa, M1 eta M2, daude elkarri lotuta soka baten bidez eta soka hori pasatzen da txirrika batetik, pole batetik eta polea hori dago sabaitik eskegita. Jakin nahi duguna zera da. Kasu honetan dugu M1 dela M2 baino handiagoa eta beraz zer da hemen izango duguna, hemen bloke hau igoko dela eta bloke hau jaitsiko dela eta biak egingo dute azelerazio berdinez. Zergatik, ze daude elkarri lotuta eta elkarri lotuta elkarregin mugituko dira. Hori egin baino lehenago aztertu nahi dut pizkat zer gertatuko den tentsioarekin eta horretarako suposatuko dut hemen nagoela ni soka bat eusten eta soka hori dagoela horma batekin lotuta. Eta sokatik tiratzen ari naiz. Nik sokatik tiratzen dudanean hormari indar bat egiten diot. Sokaren bidez egiten dudanez indar hau sokaren tentsio izango dela izango dut. Baina aplikatzen badugu hemen Newtonen hirugarren legea ikusten duguna da hormak neri indar berdina egiten didala. Indar berdina eta kontrako norantzan. Nik hormari egiten didan indarra da hormak neri egiten didan indar berdina. Horma izan beharrean, ezabatu egiten badut horma. Eta hemen egiten badut gauza bera nire lagun batekin. Zer da hemen duguna? Pues gauza bera. Nik nire lagunari egiten diodan indarra, dela sokaren bidez egiten dudan ez irango da tentsioa, nire lagunak neri egiten dit berdin berdina. Hau da, hemen dugu Newtonen hirugarren legea eta nik nire lagunari egiten diodan tentsioa, ba nire lagunak neri egiten dit indar berdina, baina kontrako norentzan. Demagun, orain egiten dugula txirrika baten bidez. Hau da, demagun hemen dugula txirrika bat, eta ditugula bi aldapa eta bi aldapa hoietan niko katzen naiz hemen indarre egiten eta beste lagun bat indarre egiten berdin-berdin. Zer da hemen duguna? Pues nik nire lagunari egiten diodan indarra, kasu honetan dela sokaren tentsioa, nire lagunak neri egiten didan indar berdina izango da, baina kasu honetan soka pasatzen da txirrika batetik, baina berdin da. Azken finean dugu hemen tentsioa eta hemen izango dugun tentsioa berdin izango da aurreko kasuan genuen bezalakoa. Soka aztertzen badut, soketan ere daukat muturretan ere akzio-reazio hauek. Orduan, hau izango nuke nik tiratzen dudana, sokak ni nagoen lekutik tiratzen du, baina nik sokari tiratzen diot eta hemen nire lagunak sokari egiten dion indarra da hau eta hau da sokak nire lagunari egiten dion. Zer daukat hemen? Akzio-erreakzio, akzio-erreakzio, akzio-erreakzio. Beraz, bi tentsio hauek beti berdinak dira. Hau, argi dugunean, ja, ariketa hau egin dezakegu. Zer ikusten dugu, sokaren bi muturretan ditugun indarrak, hau da, tentsioak berdinak izan behar direla. Ba, ariketa ebatzi dezakegu. Gogoratu, hemen bilatzen dugun galdera da ze azelerazioz mugitzen dena. Nola egiten dira ariketa hauek? Ariketa hauek egiten dira zatika. Zer esan nahi du? Egin behar dudala alde batetik gorputz bat eta beste aldetik beste gorputza. Hartuko dut lehenengo masa. Gero bukatuko dudanean lehenengo masarekin, aztertuko dut bigarren masa. Eta gero biriatuko dut zer den komuna bietan. Lehenengo masa, marrasten badu lehenengo masa, daukat M1, ze indarrak ditugu hemen? Ba, marraz dezagun indarren diagrama, eta marrazten baditugu indarrak, hemen izango dugu pisua, lurraren zentrorantz, hau da vertikal eta beruntz, eta nork gehiago egiten dio gorputxoni? Ba, gorputxoni sokaren tentsioa egiten dio. Norantz mugitzen da gorputxau? Gorputxau, esan dugu, denez lehenengoa mugitzen da beruntz. Gorputxau mugitzen da beruntz. Indar gehiagorik, hemen ez dago indar gehiagorik, beraz aplikatu dezakegu Newtonen bigarren legea. Eta Newtonen bigarren legea esaten du indarren batura dela masa bider azelerazioa. Ze indarren batura, indarrau eta indarrau. Hau, ebazteko egin behar dudan lehendabiziko gauza da ardatza marraztu.
Hau da, esateko ze indarrak izango diren positibo eta ze indarrak izango diren negatibo. Hemen bakarrik dugun ez mugimendua vertikalean arrastuko dut ardatsa esanez. I ardatsa, isa ardatsa dut behar dela beruntz. Zergatik beruntz, zera hartuko dut azelerazioaren norantza ardatsa positibo moduan. Hau da, azelerazioa hemen da beruntz, hartuko dut ardatsa beruntz positibo. Horrela, bada ze indarrak ditugu hemen, pues ditugu indarren batura egin behar dugu, dugu pisua beheruntz, beraz positibo, eta tentsioa goruntz, beraz negatibo. Eta hau izango da, masa bat bider azelerazioa. Nik badakit pisua dela masa bat bider G. Beraz, daukat ekuazioa. Masa bat bider G ken tentsioa izango da masa bat bider azelerazioa. Hemen lortu dut lehendabiziko ekuazio bat. Ekuazio hau gordeko dut eta gero erabiliko dut sistema ebasteko. Konturatzen bazarete, ekuazio honetan ditut bi ez ezagun. Ez ezaguna dira tentsioa eta ez ezaguna da azelerazioa. M bat izango zen zerbait ezaguna, izan daiteke adibidez 10 kilo, 10 kilo, 10 kilo, eta G da gravitatearen azelerazioa dela 9,8. Beraz, bakarri ditut bi ez ezagun, tentsioa eta azelerazioa. Ekuazio bat bi ez ezagun, zer beharko nuke sistema hau ebazteko? Bigarren ekuazio bat. Baldin baditut bi ez ezagun, behar ditut bi ekuazio. Non aurkituko dut bigarren ekuazio hori? Bigarren mazen. Ordan, ez dutuko dut hau. Egin gogut, bigarren masa. Eta bigarren masa da MB. Eta MB horren gainean ze indarra dugu. Pues hemen dugu pisua, vertikal eta beruntz, hemen daukat tentsioa. Gogoratu tentsioak berdinak zirela. Zer esan dugu hemen, bloke honek honi egiten dion indarra eta bloke honek bigarrenari egiten dion indarra dira berdina, dira akzio-reakzioa, kasunetan tentsioiek berdina dira. Eta bigarren blokean norantz mugitzen da, pues, masa hau txikiagoa denez, esan dugunez, M bat dela MB baino handiago, MB igoko da, beraz, azelerazioa goruntz izango da. Hemen aplikatu behar dugu berriro Newtonen bigarren legea. Indarren batukaria izango da masa bider azelerazioa. Baina hori zehazteko egin behar duena da ardatza finkatu. Kaso honetan blokea mugituko da goruntz. Mugituko denez goruntz, jarriko dut ardatza goruntz, eta honela azelerazio hau ere da positibo. Markatuko banu ardatza beruntz, azelerazio hau izango zen negatibo. Horregaitik, honekin ez nahazteko modurik errezena da, bueno, norantza mugimendua, goruntz, ba hori positibo, eta horrela beti azelerazioa da positibo. Eta orduan ez dugu pentsatu behar horren ikurrari buruz. Zein da indarren batukaria? Hau mugitzen denez goruntz, dugu, tentsia, ken, pebi, mebi, bider azelerazioa. Eta kaso honetan, izango dugu, tentsia, ken, mebi, bider G, izango da, mebi, bidera. Baina ekuazio honetan ditut bi ez ezagun. Bi ez ezagun horiek dira tentsioa eta azelerazioa. Masa izango zen ezaguna, adibidez 5 kilo, eta gravitatea da ezaguna, da 9,8. Beraz, ekuazio bat eta bi ez ezagun. Baina lehen neukan ekuazio bat zena berdina eta bi ez ezagun berdinekin. Beraz, zer daukat hemen? Ekuazio sistema bat. Bi ekuazio eta bi ez ezagun. Honaino ailegatu naizenez, ezabatuko dut. Eta guazen ekuazio sistema ebastera. Vale. Zein zen lehendabiziko ekuazioa? Gogoratzen baduzue, lehendabiziko ekuazioa zen hau. Zein zen bigarren ekuazioa? Bigarren ekuazioa zen hau. Sistema hau ebatzi dezakegu modu askotan. Solatu dezakegu adibidez T eta bestean ordezkatu. Baina hemen ikusten dugu minus T dugula eta hemen plus T. Beraz, bi ekuazioak batzen baditut, lehenengo ekuazioa batzen dut M bat G, ken T, gehi T, ken M bi G, hori izango zen M bat A, gehi M bi A. Ken T eta ken T joaten dira, eta hemen geratuko zen M bat faktore komun ateratzen dut hemen M bat G, ken M bi G, pues jar dezaket M bat ken M bi G, eta hau izango zen M bat gehi M bi A.
azelerazioa da hemen gorputz honen igotzeko duen azelerazioa eta gorputz honek jaisteko duen azelerazioa. Beraz, isolatzen dut A, izango dela M bat gen M bi. Zati, M bat gehi M bi, bider G. Pues, hau da, ariketa honen emaitza. M bat gen M bi, zati, M bat gehi M bi. Fijatzen bagara ariketa honetan ikusten ditugu gauza batzuk. Bi masa hauek berdinak izango balira, bi masa hauek berdinak izango balira, bloke hau ezen mugituko. Bi masa hauek hemen berdinak izango balira, M bat gen M bi izango zen 0, eta azelerazioa izango zen 0. Horrek esan nahi izango zuen, nek esan nahi du ezela mugituko. Ze azelerazioaz eroriko da lehenengo masa? Bueno, bera bakarrik egongo balitz, sokarik izango ez balu, soka hau izango ez balu, hau erorketazkea izango zuen, eta erorketazkea izango balu bere azelerazio izango zen 9,8. Baina kasu honetan erori behar da motelago, zergatik zera bigarren masak eutxi egiten dio eta orduan hau motelago eroriko da. Fijatzen bagara hemen, berdin da zeintzu diren M bat eta M biren bi balioak, M bat ken M bi, adibidez, baldin bada 10 kilo eta 5 kilo, goian izango genuke 5 kilo, bean izango genuke 10 gehi 5, 15, 5 zati 15 izango zen G zati 3 azelerazioz. Hau da, erorketa azkearen azelerazio baino txikiagoa. Beraz, hau da bilatzen genuen emaitza. Hau dakigunean beti bilatu dezakegute eta jakin ze indarra egiten ari den soka. Orduan hemen jartzen baditugu adiez bi balio, pues kalkula dezakegute. Orduan egingo dudana izango da jarri adibide bat. Lehen jarri ditugun zenbakiak. Eta hau izango da 3,27 metro zati segundu karratu. Hau da, gravitatea baino txikiagoa. Hau lortu dugunean, lortu dezakegute. Hartuko dute adibidez bigarren masako ekuazioan. Hartu dezake lehena ere, ez du importa. Eta bigarrena zen T, ken MBG, ken MB berdin MBA. Eta orduan T izango da MB bidera, gehi MB bider G. Balio hauekin, egingo dut hemen goian, gogenuke, T izango zen 5 kilo, bider 3,2, 27, gehi 5 kilo, bider 9,8, eta sokak lortzen duen tentsio. Beraz, hau izango zen tentsioa. Egin dut bigarren masako ekuazioa erabiliz, baina egin dezaket ere lehenengo masako ekuazioa erabiliz eta tentsioa izango zen berdin. Azken finean da sistema bat, bi ekuazio bi ez ezagun. Eta honela ebatzi dugu adbuten makinaren ariketa.